Duela 2 urte inguru, udalak transizio energetikoa sustatzeko asmoz plan bat abiarazi zuen eta Goiernerrekin hitzarmen bat sinatu zuen zestoan komunitate energetiko bat sortzeko prozesuan haiek laguntzeko. Eta hala, aurkezpen bat egin zuten proiektuaren berri emateko eta proiektuan interesa genuenon datuak bildu zituzten aurkezpenaren amaieran. Eta orduztik, pasa dira 2 urte eta hilero elkartuz joan gara, pixka bat gaiaren inguruan ikasiz eta maiatzean kooperatiba eratu genuen, Argiola sortu genuen eta orain lehenengo eraikiko ditugun autokonsumorako instalazioekin gabiltza buru belarri. Eta kooperatiba eratu genuen komunitate energetiko bati egokien erantzuten dion forma delako. Irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat dago. Argiolak antolatu dituen ekintzan artean, herritarrak energian gaian inguruan informau eta ahalduntzeko hainbat hitzaldi eta tailer dazkau. Honekin lotuta, urtarrilean 2 astetan zehar egon ginean energia bulegoan eta bertan herritarran gazan fakturetan onurak lortzen saiatu ginen. Esan, ekimen hauekin jarraitzeko asmotan gehala. Eta aipamen berezia nahiko nioke plaka fotovoltaikoan proiektuai. Naiz diseinu fase baten egon, Zestoako herrigunean, Aizarnan eta Arruabeko instalazio publiko batzun teilatutan eguzki plaka jartzeko idea garatzen ari gara. Eguzki plaka hauekin sortutako energia proiektuan parte hartu nahi duen bazkide danan artean banatukoa, autokonsumo partekatu bidez. Argiola momentuan 80 bazkidek osatzen dugu. Ez da gutxi, baina herritar gehiongana iritsi nahi genuke. Energia trantsizioan denok partaide izan gaitezen. Erabakiak denon artean hartu eta onura denok eskuratu dezagun. Bazkide egiteko 2 gauza bakarrik egin behar dira. Batetik galdetegi bat bete, online bete daitekena, edo jarriko ditugun mailetan, eta bestetik behin egiten dan 10 euroko ekarpen bat egin. Zuen babesarekin gure proiektu eta ekimenak bultzada handi bat jasoko dute. Bazkidetu!